Enkarni Genoa Espinosa. Guaz eginen euskara ikasten gure seme alabai ulertzeko. Baina, klaro, euskararekin, hizkuntzarekin etorri zen ere bai herri bat, gure herria. Eta beharrezkoa zela umei gauzonak eskaintzea euskaraz, aukera ukitzea euskaraz, antzerkia entzuteko eta ikusteko. Eta konturatu ginen hori ez zen gauza horrela puntual bat, baizik eta hori gure eginkizuna izango zela.